Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur berretzaileen propietateak ikusiko ditugu. Beste bideo baten azalduta bezala, berretzaile bat, zenbaki bat, zerbait dakogunean da. Adibidez, isa errepikatzen den zenbakia, eta n esaten digu zenbat aldiz errepikatzen den. Hau berretzailea deritzogu, eta n izango izateke berrekizuna. Beraz, hau jakinda, propietateak ikusiko ditugu. Lehendabizi, bider, biber bat. Propietate honek zer esaten digu. Zenbaki bat, adibidez, bi hau errepikatzen dugunean, eta biderketa bat dagoenean, bere berrekizunak batu egin behar direla. Beraz, biber, bi gehi bat, berdin, bi berriru, berdin, sortzi. Hemen berdin, hirua errepikatu egiten da, berretzaileak zer emarko dugu batu. Beraz, hiru, 0 gehi bi, berdin, hiru berbi, berdin, bederatzi. Propietate honek zer esaten digu? Zenbaki bat errepikatu egiten denean, beraien berretzaileak batu egin behar ditugu. Zuek ikusteko propietate hau betetzen dela, biber bi lau da, eta biber bat bi. Beraz, lau bider bi sortzi izango izateke. Ikustegunez propietate hau bete egiten da. Propietate hau ikustezakegunez, hemen berreketzailea kasu honetan errepikatu egiten da. Baina biderketa bat izan beharrean, zatiketa bat daukogu. Beraz, kasu honetan zer egin beharko dugu? Batu beharrean, kendu egin beharko dugu. Beraz, bi, lau, minus bi, berdin, bi berbi, berdin, lau. Hemen berdin, berretzailea, berretzailea errepikatu egiten da, lau, berrekizuna argatu eta berretzailea kendu beharko dugu. Lau ber bat izango izateke, berdin, lau. Propietate honek esaten digu, lehen bezala. Berretzailea berdina denean, inbarko duguna da berrekizunen kenketa egin. Zuek ikusteko betetzen dela, biber lau, amasei, zati, biber bi lau, amasei zati lau, lau. Hau bete egiten da. Propietate hau. Zer ere izaten digun propietate honek? Zenbaki bat, zerbait daukagunean, zenbaki hauen, inbarko duguna da, biderkatu. Adibidez, bi bider, hiru. Hemen, bi ber 6 izango litzateke, eta bi ber 6, 74 da. Hemen demagun beste zenbatki bat izango bagenu, adibidez bat, hemen bat jarri beharko genuke. Beste bat, baldin bagenuke, lau izan da, hemen bestai, bider, lau jarriko genuke. Izan mitzateke, zenbat eta zenbakiak izan, beraien biderketak imarko dugu. Lau ber 0, berbi. Zer izan dago litzateke, lau, 0, bider bi. Berdin, lau ber 0, eta hau jakin behar dugu, beste bide batzuetan esan dizuet, zerbait ber 0 daukogunean, erantzuna bat dela. Hemen berdin, hiru bat izango bagenuke, hemen beste bat, bider, hiru. Eta holan, famorko gineteke egiten. Azken hiru propietateak ikusiko ditugu. Bi hauek ez dio solabiliak, baino jakin bat ditugu. Baina lehendabizi, hau egingo dugu. Propietate honek esaten digu. Zenbaki bat, zerbait daukogunean, adibidez, bi hiruren ber hiru, bi ber hiru, eta hiru ber hiru izango litzateke. Beraz, izango genuke bi ber hiru sortzi, zati 27. Hau izango litzateke erantzuna. Hemen berdin. Lau berbi, zati, bi berbi.
amasei, zati, lau, berdin, lau. Hau izango litzateke. Propietate honek zer esaten digu? Ba, A zati B ber M daukogunean, A ber M zati B ber M dela. Propietate hau, beste ariketa baten ikusten duzue propietate hau erabiltzen dugula. Baina propietate honek esaten digu. Ba, honi buelta eman behar diogula. Hau da, 5 biren ber minus bat, berdin, bi, 5 izango litzateke. Propietate honek esaten digu. Ba, A zati B daukogunean, eta minus bat daukogunean, bere erantzuna kontrakoa izango litzateke. B, zatia izango litzateke bere erantzuna. Adibidez, kasu hau, honen berdina da, baino minus bat dugulako, baino berbi dugunez, ba izango genuke, hemen berbi eta hemen berbi, ikusiko dugu. Adibidez, lau erantzuna izango litzateke lau zati hiru, eta bi bat daukogunez, hemen bi, hemen bi. Beraz, lau berbi, amasei, zati, hiru berbi, izango litzateke bederatzi. Izango litzateke erantzuna. Propietatea esaten digun? A zati B daukogunean, minus N, berdin, B, barkatu, B ber N, zati, A ber N izango litzateke. Beraz, buelta emun eta ber hemen daukogun zenbakia. Kasu honetan B izango litzateke ber daukogun zenbakia, baina B ber bat berdin B. Beraz, hau izan da dana. Ondo jakin badituzue propietateak, ze gero bai fizikan, bai kimikan eta matematiketan batxilergoan eta asko erabiltzen dira. Beraz, ondo erabiltzen jakin behar ditugu. Hau izan da dana eta goratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.